Espazio zabalak dira, ala izadikoak nola hirietakoak, argazkilaritzan diarduten zaleen eta profesionalen motiborik erabilienak. Ikus ditzagun argibide batzuk argazki kamera digitalak modu sortzailean eta pertsonalean erabiltzeko. Batzuetan, paisaia baten aurrean txundituta uzten gaituen irudia ikusten dugu, eta argazki bat ateratzen diogu. Gero, argazkia paperean ikusten dugunean, gatzgabea eta txarra iruditzen zaigu. Ikus dezagun ba, espazio naturaletan argazkionak nola egin. Foku luzera aukeratzeak irudiaren estiloa erabakitzen lagun diezaguke. Horrela, angelu handiko objektibo baten bidez, espazio zabalaren sentsazioa erantziko diogu argazkiari. Kuadroaren aurrealdean argazki kameratik gertu, elementu adierazgarri bat kokatzen badugu, sakonera sentsazioa handiagoa lortuko dugu argazkian. Teleobjektiboak berriz, espazioaren alderdiak aukeratzeko abagunea eskaintzen digu, guztuko kompozizioak egiteko. Dena dela, edo zein paisaiari benetan bizitasuna ematen diona, argia da. Argi hori aldatu egiten da, eguneko orduaren, eguraldiaren edo urtaroaren arabera. Eguraldia egonkorra bada, goizetik gauera ez da asko aldatzen. Eguraldi aldakorrak ordea, inoiz gehiago errepikatuko ez diren uneak eskainioi ditu. Paisaiak une horietan jasotzeko, argazki kamera digitalek aukera apartak eskaintzen dituzte. Gainera, edo zein zalantzaren aurrean, LCD pantailatxoan ikus dezakegu, guztuko argazkia egin dugun nala ez. Irietako paisaiak ateratzerakoan, argiak bere biziko garrantzia dauka. Zerua ostarte eta odeiz beteta dagoenean, argi naturalak iriko alderdi batzuetan odeien itzala eta ostartearen argia nahazten ditu, argazkiak egiteko aukerak areagotuz. Irietako paisaien argazkiak egiteko unerik egokienetako bat iluntzea da. Are gehiago, neguko iluntzeak dira interesgarrienak, goizago iluntzen duelako, eta iluntzeko lehen orduetan, denda, taberna, bulego eta horrelakoen argiak piztuta egoten direlako. Halako ordu eta egunetan ateratako argazkiak ikusgarriak izaten dira, tonu aldaera handia erakusten dutelako, eta gaueko argien kolore temperaturek, eraikinen fatxadetan eta kaleetako zoruetan, argi kontraste bitxiak sortzen dituztelako. Gainera, hori guztia eguneko azken argiak argitutako ondo baten aurrean agertzen zaigu argi gutxi dagoen tokietan argazkiak egiteko esposizio denbora luzatu egin behar da. Horregatik, alako argazkiak egiteko, segundo bateko edo gehiagoko esposizio denbora aukeratzea albidetzen duten argazki kamera digitalak izatea, komen izegu. edo eskuz egitea albidetzen dutenak. Gauean argazkiak egiteko esposizio denbora luzeak behar direnez, tripodea eta kliska egiteko urruneko agintea beharrezkoak dira. Ez padaukagu tripoderik, ez kliska egiteko urruneko aginterik, argazki kamera harri baten gainean jar dezakegu eta temporizadoreaz baliatu. Argazkiak gau ez ateratzerakoan ez dago esposizio perfekturik, baina argazki kamera digitalen aukerak ezagutuz eta erabiliz arazo handirik gabe egin ahal izango ditugu era horretako argazkiak. Izan ere, LCD pantailan une oro ikus daiteke, gero argazkia izango dena. Kontuan hartu behar da, esposizio denbora zenbat eta handiagoa den, kuadroan hartutako argien distira, orduan eta gogorragoa izango dela, Eta luzeagoa mugitzen diren autoen argien aloa.